Lehenengo zetarrak eskatu genituen, etzigun ekar. Nondikan? Internetetik eskatu genituen, eta etzigun ekarri, eta gero berz eskatu genuen, eta ekarri intzigun, eta ganbara jarri genituen. Zergatik jarri ditugu ganbaran? Ez azkar jaiotzeko. Nola dago ganbara? Hotza. Eta zenbat graduta egon behar dute gehienean? Mikroskopioa Erakutsi argazkia? Zenbat neurtzen dute? Milimetro bat. Zetarraren jaioletza. Gaurean ikusten du, zetarra jaten dago arrautza. Eta rola gauditu dago. Pigamizka jaio. Zetarra ikutu zakeatzen eratzen. Zenbat egun. Kuesta. Goiza guztia pasatzen. Arrautzatik ateratzen. Ez. Arrautzatik ateratzen ez. Beste bat grabatu genuen. Beste bat grabatu genuen. Arrautza nola. Egitu ere jaur. Txurilla. Ze txurilla? Arrautza zetarraren lehenengo eguna. Hau da Messi letxugan gane. Yo letxugan gane masisto donoste Estados Parlako. Eta Euskapulako eta hauek dira idea. Zenbat hanka dauzka? 16. Zetarra zazpi egunekin esan. Zetarra zazpi egunekin. Messi. Zerualdekoa azitzaiola. Zerualdekoa azitzaiola. Zerualdekoa. Eta ipurdia dakala buru bat bestela. Ipurdia dakala buru bat bezala. Nun? Hemen ipurdian esan du. Zenbat neurtzen du? Zuaria. Eta zenbatekin jaio zen? Lau. Zer? Lau zen. Lau? Lau milimetro. Messi 15 egunekin. Eta hau da Messi eta egiaz besamen printzezkio. Eta hemen pintxo bat atentzio. Jakiz! Baina susto gabe.
hau da Messi letxua jaten. Ostua jaten! Ostua jaten. Letxua. Da ire berze susto eman ditela. Eta bi eurekin. Ebelo Messi. Asko luzazatua. Zenek estuak ikutu. Eta hanka kinpegatu eten dapa. Eta daka azala bekurtuta bezala. Simur azala daka simurtuta. Eta bekurtuta bezala. Hemen daka pintxoan orden usten zaio. Hemen da ama eunigua. Abak grande zaudekoa. Azala ikututa bestela daka. Hemen zetaria iten du. Zenbat handitu da? Asko. Ez derrafetan ezia omarragatzen dut. Aixi zuzea? Messi larogei milimetrokin. Ui! Hemen daka hortaka pentsatu dugu hor eagarak jaiola. Horretan emiltxo bat. Bibuia! Ospa! Hemen dago Messi jaten. Messi gazka hanka pegazak lako zera iatzeko. Da, janari bila Messi hogeita hamasei egunekin. Messi pixka potolotu eginda. Da ez da luzatu. Hola? Zaiuko gehiago. Hola bai. Messi. Jesús. Jaten talero bere lagunak daude kapula iten. Messi berrogeita bi egunekin. Hemen dago Messi kapulua egiten. Hemen daude Messi baita ere. Noiz hasi zian egiten beste kapulua? Aspaldi. Hemen krisalida. Zer gertatu zaio horri? Kapulua etzunin. Kapulua etzunin. Etzulasmatu inez. Izana, hemen zimeletaz eta kapulutik ateratzen zen. Hemen eta ateratzen. 5 minutu kazatzen. Eta hartu ikeraxo. Maria edatiatzen da. Ekonen esan bera.
Zertarako? Lagunei deitzea eta ipurditik pegatzen dira. Zein da emea? Potoloa. Binga, arrautzak ipurditik ateratzen. Binga, ba, esan zemakitzen? Ja. Eske. Eta kizu. Inda. Mila. Lau. Amalau. Lau. 184. Joanes. Berrehun eta mila. Eta txipileta.